txertatu musika PowerPoint batean, eta musika baino soinua, eta diapositibatik diapositibara igarotzean, klik egin beharrik gabe, musika edo soinu hori entzul ahal izatea. Bai? Horretarako txertatu, soinua, kasu honetan artxibo hau txertatuko dut, ados, zaren galdetuko dit. Nola nahi duzu soinua hastea diapositiba aurkezpenean, gainean klik egindakoan, ala automatikoki. Kasu honetan, automatikoki aukeratuko dut. Bai? Ondoren, aurkezpenari ematen baldin badiot, soinua automatikoki hasten da. Gauza bera egin beharko nuke beste diapositibeekin. Txertatu, filmak eta soinuak, fitxategiko soinua, bigarren soinua automatikoki, eta hirugarrenarekin gauza bera. Ondoren gorde, eta listo.